Kaixo eta ongi etorri beste aste berri batera, gaur abuztuaren 7, astelena da, eta bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik, Oiane Mendizabal, Arantzadiko arkeologoa eta Zaldua Aztarnategiko zuzendaria daukagu, eta harekin hitz eginen dugu egindako azken aurkikuntzaren inguruan, eta beste bitxikerien inguruan, eta bestetik De Chica en la Máquina laburmetraiaren inguruan hitz egingo dugun Raquel Calvo eta Juan Arrosa Garaiekin. Raquel Calvo ekoizlea eta zuzendari laguntzailea da, eta bestetik Juan argazki zuzendaria izanen da, eta laburmetrai honen inguruan hitz eginen dugu, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1819an, Boiakako guduaren ondorioz, Kolonbiak Espainiarekiko independentzia politikoa lortu zuen. Urte batzuk geroago, 1959an, Ameriketako Estatu Batuek Explorer 6 jaurti zuten Lurraren satelite bidezko lehen argazkia ateratzeko. Egun berean, baina 1984an, Irakek Iranen aurkako erasoari berrekin zion Pertsiar Golkoko petrolio ontziei misilekin erasoz. Eta bukatzeko 1988an, Ameriketako Estatu Batuetako Kenia eta Tanzaniako enbaxaden aurka eginiko atentatuetan 200 hildako eta 4.500 zauritu izan ziren. Atentatu hauek ustez Al-Qaedak burutu zituen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Ostegunean, San Lorenzo kaleko jaiak. Iruñeko San Lorenzo kaleko jaiak ospatuko dituzte goizeko 8:30 dianekin hasi eta goizeko 4etan San Lorenzori eskainitako jotikarekin bukatuko dira. Lehiaketak bermuta arratsalde pasa marutxekin, dantzaldiak afari autogestionatua eta jarauta 79rekin dantzaldia. Zinema gauak Space Jam, Aro Berria. Space Jam, Aro Berria filma eskainiko dute Mendillorriko Aintzinaren parkean gaueko 10etan, doan, udako zinema programan. LeBron James saskibaloiko superizarrak Looney Tunes taldearekin bat egingo du Gun Squad garaitzeko eta bere semea salbatzeko. Larun batean, Lilo kontzertua, Lizaso Orgin, eguerdiko 12etan, Orgiko basoan. Euria eginez gero Ultzamako baserri eskolan. Eta igandean, Tximeleta, Sorgin Orratz eta Txoriak tailerra. Gabriela Barrio artistarekin Bertizen, eguerdiko 12etan, erakusketa aretoan. Ikusi ezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, bankuak 100 milioi euro inguru aurreztuko ditu aurten Nafarroan, gordailuengatik ez ordaintzeagatik. Erakunde handiek ez dute ordaindu funtsengatik, interesak igoarren. Argazki nagusian, bizikleta elektriko baten erabiltzaile bat atzo Iruñeko Carlos Hirugarrenaren etorbidean. Titularrean, Iruñeko bizikletak Madrilen baino garestiago. Udalak tarifa berriak ezarriko ditu gaurtik aurrera. Goiko berrietan, kirolean, Osasuna gaur sartuko da konferentzeko zozketan. Ordu 2etan jakingo dira Osasunako aurkariak. Alboan kulturan Herriberrik antzerki edizio bikaina agurtu du. Jaialdiak eklipse totalarekin eman zion amaiera. Eskuineko albistetan, batetik, Zintroenigon adingabez betetako autobus bat harrikatu dute. Ez ezagun batzuek konoak jarri zituzten bidean eta beira batzuk hautsi zituzten. Bestetik, lepoa mozten dio Iruñean erloju bat lapurtu zion gazteari. Politikan, Txibiteren inbestidura 2007ko abuztukoa baino beranduago izango da. Jarraian, Voxek bere botoak doan eskaintzen dizkio Feijori Espainiaren etsaien aurka. Bukatzeko, Kike Los Arcos hilda, Los Iruñako azken kidea. 80 urte zituen eta musikatalde arrakastatsuaren sortzailetako bat izan zen. Diario de Navarra titularrean, Nafarroako gobernuak 1.609 milioi behar izan zituen 2022an bere langileei ordaintzeko. 4 urtean gastua 200 milioi eurotik gora hazi da, 14%.
Soldata igoerek eta funtzionarioen igoerak azaltzen dute igoera. Eskuineko albistean, zintroenigoko joan etorria harrikatu dute. Erasoaren eregileek errepidea moztu eta autobuseko 2 beira apurtu zituzten. Autobusean 50 gazte zihoazen. Goian, ezkerrean, Lizarrak prozesioan ohoratzen ditu bere patroiak. Alboan, tuterako familia baten odisea, Senegalen. Futbolean, Osasunak gaur jakingo du La Conferenceko aurkariak. Argazki nagusian, Aita Santua atzo goizean gazteen mundu eguna itxi zuen mezan parte hartu zuen jendetzaren aurrean. Titularrean, Aita Santuak valentia eskatzen die gazteei. Etorkizun justua eraikitzeko deia egin du. Lisboan gazteen munduko jardunaldia itxi zuen meza jendetsu batean. Bukatzeko behan, batetik, Kiko Losarko Silda, Iruñako famatuaren azkena. Bestetik, Voxek bere babesa eskaintzen dio Feijori gobernuan sartu gabe. Garan, titular nagusian, PSNek eta Geroa Baik negoziazioen azken txanpari ekingo diote. Geroa Baik PSNren azken eskaintzari eman beharreko erantzunaren zain gobernua osatzeko negoziazioak desblokeatu egin daitezke. Beste titularrean, Popularreren desagerpenak erantzunen zain jarraitzen du. Argazki nagusian, etxeraten deialdia 2000 lagun inguruk parte hartu zuten atzo Euskal Herriko 15 hondartzatan Euskal presoen eskubideen alde egindako mobilizazioetan. Izenburuan, presoen eskubideen alde Euskal hondartzatan. Eta ezkerrean bukatzeko Isidro Esnaola erreportajea. Bestetik, Keiko Ogurak, Hiroshima Interpreters for Peaceko kideak, taldeak arma nuklearrak erabiltzeko aukera bera izugarria dela adierazi zuen. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Iker Tubiak Labako kideak dio azkenean terraza paratzeko baimena lortu dutela. Udalak eta Windsor tabernako jabeek jarritako oztopoak gainditu eta gero, Laba sareak terraza jartzeko baimena lortu dute. Beste berrian, Geroa Bairen esku PSNren investidura. Sozialistek azken legealdiko ordezkaritza mantentzea eskaini diote bazkideari. Geroa Baik egungo 4 saietatik 3 mantenduko lituzke eta etxebizitzaren trukean Osasun departamentua eskuratuko luke. Bukatzeko, UEFak zigor ekonomikoa ezarri dio Osasunari zuzenbide arruntera jotzeagatik. 100.000 euro ordainduko ditu klubak eta Conference Ligean lortutako diru-sarreren 5% kenduko dio UEFak. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketan Oiane Mendizabal daukagu, arratsaldeon Oiane. Arratsaldeon. Zaldua indusketako zuzendaria eta Arantzabiko arkeologoa zara, ezta? Hori da. Eta aurten azkeneko aurkikuntza egin duzu Zalduako aztarnategian dela labe bat. Baino horrekin joan aurretik, nondik datorkizu arkeologiarenganako gusto hori edo zaletasuna? Egia esan, jende askok pentsatzen du, agian txikitatik zenuen arkeologo izateko amentsan, nire kasuan ez zen horrela izan. Baina hasi nintzen historia karrera ikasten, batxilergoa amaitu ondoren, eta pixkanaka konturatu nintzen gero eta gehiago gustatzen zaiten arlo bat zela. Hasi nintzen hori Arantzadi Zientzia Elkartearen bidez, lehenik jo nintzen Amaiurreko Gazteluko indusketa arkeologikoetara, bertan ikusi nuen lehenengo aldiz nola zen indusketa bat, eta bertan parte hartu nuen, gustatu zitzaiten, eta pixkanaka joan nintzen gero eta gehiago murgiltzen, gaur egun arte jaia. Eta nola izan da zure ibilbide arkeologo bezala? Hasi zinen Arantzadin? Hori da, historia karreraren barnean daude arkeologiako ikasgai batzuk, baina, egia esateko, nahiz eta berrezkoak diren oinarri teoriko batzuk ez du zer ikusirik gero, benetan indusketa arkeologiko batera zoazenean ikasten duzun guztiarekin. Beraz, 2011 urtean, hori gonbitea luzatu zidaten Amaiurko gaztelura juteko,
Bertan ikusi ahal izan nuen lehenengo aldiz indusketa arkeologiko bat, gainera urte potentea izan zen, aljibe edo urputzuaren indusketa egokitu zelako. Eta gustatu zitzaidan, engantxatu nintzen pixka bat, eta Amaiurretik gero santzidaten hori Auritz ingurura joteko industera, Zalduako gune honetara, eta bertan hasi nintzen beste bolondres batzuekin 2015 urtean. Eta 2016 urtea bolondres bezala ere aritu nintzen, eta 17tik aurrera ja hasi nintzen ardurak hartzen, koordinazioan, zuzendaritzan eta gaur egun arte. Eta nola da indusketa bat, zer egiten da berez? Bueno, egia da, indusketa dela prozesu arkeologiko, ikerketa arkeologikoaren zati bat bakarrik. Aurretik badelako prestaketa lan nahiko handi bat, aukeratzea zeintzuk izan daitezken dituzun helburuen arabera interesgarrienak izan daitezken guneak. Industria zoazenean, egin behar dena da, azkenean joan ulertzen, esaten dut askotan gure lana dela detektibe modukoak bezala, baina aintzinako gertakariena. Beraz, joan behar gera, geruzak identifikatzen, iraganeko ekintza desberdinak interpretatu ahal izateko, eta ondoren ulertu ahal izateko zein ziren bertan gertatutako ekintzak eta prozesuak eta bar. Eta ze material erabiltzen dituzue indusketak egiteko adibidez? Jende askok askotan pelikulen eraginarengatik eta imaginatzen dugoten gerala isipu batekin, urretxita batekin, hori izaten da indusketa lekuaren arabera. Badaude lekuak, adibidez, historia aurrekoak oso pieza txikiak topatu behar direnak eta oso mantxu joan beharra direnak, baina gure kasuan, adibidez, erromatar garaian edo hortik aurrerakoetan erabiltzen ditugun tresnak handiagoak dira edo normalean erabiltzen dugu paletina, atxurra, baina pikotxa batzutan baita ere. Orduan, jende askori atentzio ematen dio, askotan gogoratzen diolako gehiago, baratza edo obra bateko erramientak uste dutena baino. Baina, noizbenka gauza txikiak agertzen direnean ere erabiltzen ditugu tresna finagoak. Lehen aipatu duzu Zalduako aztarnategia lan egiten duzula, noiz hartu zinen Zalduako aztarnategian? Lehen esan dudan bezala, lehenengo aldiz 2015an joan nintzen, voluntario gisa, eta 2017tik aurrera pixkanaka joan nintzen ardura gero eta gehiago hartzen, sartu nintzen zuzendaritza taldean, azkenean prozesu handi bat denez, pertsona bat baino gehiago daude horretan, eta gaur egun arte hor nabil, doktorego tesia ere aurreko astean aurkeztu nuen, gai horri buruz, orduan, buru belarri sartuta inguru horretan. Eta non dago kokatuta Zaldua zehazki? Nafar Pirineoetan kokatua dago, gaur egungo Auritz Berri eta Auritz Herrien artean, herri bakoitzetik 2 kilometro ingurura edo, eta hor garrantzitsuena da, bertatik pasatzen zela, erromatar garaian Pirineoak alderik alde zerkatzen zituen galtzada edo errepide nagusi bat, eta orduan gune hori oso estrategikoa dela, galtzadatik pasatzen diren, eta galtzada horren kontrola bermatzeko zerbitzuak, langileak, soldaduak, eta pixka bat horiek izango ziren bertako jarduera nagusiak. Bestetik ere Arantzadiko elkartean zaude ez, noiz hartu zinen hor? Nire lehenengo kontaktua izan zen Amaiurreko Gazteluko indusketara joateko gonbidatu nindutenean, egia esateko apenas ezagutzen nuen Arantzadi, eta hori gustatu zitzaidan, bertan elkartzen zen jendea, giroa, lan egiteko modua eta bar, eta orduan 2011tik hasi nintzen hasieran udaran kolaboratzen indusketetan, gero eta gehiago sartu nintzen, eta gaur egun bertan arena izanean. Ze Arantzadiko elkarteak arkeologiaz aparte beste esparru ere ez jorratzen ditu? Hori da, azken finean Arantzadi zientzia elkarteak departamentu desberdina ditu, sail desberdina ditu, 3 bloke nagusitan banatuak, alde batetik natur zientziak, beste batetik gizarte zientziak, eta lurraren zientziak. Orduan, arkeologia dago gizarte zientzien barnean, baina baita ere agian oso ezaguna den antropologia fisikoa eta memoriaren departamentua, gero natur zientzietan badaude ornitologia, gazteak ikartzituztenak, herpetologia, botanika, entomologia, orduan alor asko lantzen dituen elkartea da bai. Eta zein da zure funtzioa zientzia elkarte horretan? Ni hori arkeologia saileko departamentuan nago,
eta gaur egun batez ere lehen aipatu dudan Pirinioetako galtzada horren ertzen dauden aztarnategiak ikertzen jarduten naiz edo, bai Zalduako aipatu duguna, gero hegoalderago dagoen Artzikoa, Artzibarreko bailaran, duela gutxi eman digute diru laguntza bat baita ere iparraldean, Donibane Garaziondan dagoen Donazarren ere proiektu txiki bat ekiteko, eta orduan hori, bide edo galtza hori ardatz hartuta, horren inguruan garatutako erromatar garaian nabil oraintxe bertan. Lehen aipatu dugu labea, azken aurkikuntza Zalduan egindakoa izan dela, konta iguzu pixkat zertan datzana hori. Bai, egia esan hori 2017tik gaur daño, Zaldua imaginatu behar duzu dela herrigune oso bat, gaur egun belardi edo belai baten azpian dagoena, 4,5 hektarea inguruko hedadurarekin, eta guk azken urte hauetan egin duguna da eraikin handi bat mugatu eta eraikin horietako gela desberdinak ikertzen jardun. Eraikin hori bere hasierako fasean ikusi dugu termagune bat izango zela, baina hori soilik bere hasierako garaian. Ondoren, oraindik ezagutzen ez dugun arrazoiengatik, termak izateri uzten diote, baino inguru horretan bestelako tailerrak eta jarduerak egiteko berrerabiltzen da. Eta aurten ikertutako egunean, ikusi duguna da hori, batez ere Erromata aintzinate berantiarreko garaian, hau da, Kristondorengo 3. mendearen 2. erdian, 4. mendean, gune horiek berrerabiltzen dituztela funtzio ekonomiko konkretuekin. Kasu honetan, metala urtzeko eta metala lantzeko erabiliko ziren labe honekin. Eta zer kontatzen du labeak, ze marrazki ditu edo zer? Bueno, labea ikusi dugu hori, oraindik indusketak jarraitu beharko du datorren urtean, ze potentzia estratigrafikoak edo ikusi ditugu aztarnak beruntza ekiten dutela, lauki zuzen formako itxura du, eta pentsatzen dugu gehien bat brontzea, baino baita ere beruna urtzeko eta lantzeko erabiliko zela. Izan ere, bere inguruan topatu ditugu ikatzak eta erretako edo gorritutako lurrez gain brontzezko eskultura txikien zatiak, seguruenik jautxita edo beste leku batzetatik hartuta izango ziren elementuak izango ziren, eta metalak urtzerakoan berrerabili daitezkenez, labe hortan elementu horiek hartu, batu, urtu eta beste funtzio batzutarako erabiliko zituzten. Hori orduan, ze ondorioztatu zenuten aurkikuntza honekin? Bueno, azken finean, pentsatzen zen tradizionalki, hori Kristondorengo 3. eta 4. mendean, dekadentzia edo endikapen prozesu batean egongo zela lurraldea, eta aldiz ikusten duguna da, kontrakoa izango zela, izan ere, Zalduako aztarnategia dago Ibañetako pasabidearen ondoan, 5 kilometro eskasera. Eta garai honetan, leku honek hartzen duela berriro ere garrantzia handia, inperioak bere defentsan eta bere bideen kontrolean inbertsio potenteak egiten dituelako, orduan muga eta gune estrategiko hauek indartu egiten dira, eta ikusten dugu jarduerak aurreko garaietan baino intentsitatea handiagoarekin egiten direla. Eta naiz eta behar bada aurreko garaietan ez bezala baliabideak hain erraztasuna handiarekin iritsi, egiten dutena da inguruan dituzten elementuak, kasu honetan brontzezko aurretik eginda zuen objektuak, hartu berrerabiltzeko eta horiekin behar dituzten beharra asetzeko. Urtero kanpaina ezberdinak antolatzen dituzu, zenbat irauten du kanpaina batek? Hori izaten da urtero daukagun aurrekontuaren arabera. Izan ere hori, lehen esan bezala herri oso bat dago belardi horren azpian, eta orduan jasotzen dugun aurrekontuaren arabera planifikatzen dugu urteroko kanpaina. 2017an hasi eta COVID-aren urtera arte, 3 astetako kanpainak egiten genituen uztailan, baina 2020tik 2023 arte murrizpenak jaso ditugu, orduan 3 astetik 2 astetara pasa dugu. Eta zertarako dira kanpaina horiek? Kanpaina horiekin hori egiten dena da landa lana edo indusketa lana bera, bertan normalean 15-20 pertsonako lantaldea osatzen da,
gehienak voluntarioak, bai inguruko herrietakoak edo bertakoak, baina baita ere Euskal Herriko beste txokoetatik etortzen den jendea, eta landa lana edo hori indusketa bere egiteko erabiltzen da. Kontua da aurrekontua ez dela soilik horretarako, baita ere ondoren ateratzen diren pieza guztiak garbitu, sailkatu, siglatu, ikertu, hor lehen esan dudan bezala arkeologiak baditu lan prozesu desberdinak, indusketa horietako bat, baina aurretik eta ondoren ere badaude egin beharreko pauso asko. Orduan, pixka bat banatu behar da diru hori prozesu guztia aurrera egin ahal izateko. Noiz egin zen duten azkeneko kanpaina? Hori, aurtengo kasuan egin genuen uztailaren 10-etik uztailaren 23 bitarte, eta gero azken egunean egin genuen atirikien jardunaldi bat. Eta ateirekien jardunaldi honetan zer egin zenuten? Iruditzen zaigu ere oso garrantzitsua dela ikertzen dugun hori ondoren interesa izan dezakeen jendeari helaraztea. Beraz, badaramatzagu ja urte dezente, azken egunean bisita gidatu orokor bat egiten, eta bertan egiten dugu bisita gidatu bat euskaraz eta beste bat gaztelaniaz. Eta hurbiltzen den jendeari azaltzen diogu pixka bat zein den indusketa hauen prozesuaren zein izan den prozesua. Ondoren aurten egindako berrikuntzak edo industritako eremuak eta zeintzuk izan diren bertatik eratorri ditugun ondorio nagusiak, eta azkenik ateratako material adierazgarri edo berezi batzuk erakusten ditugu, ikusteko ere zer den atera dena eta hartu eman hori izateko baita ere. Ze profil motatako jendea joaten da normalean bisita gidatu horietara? Bisita gidatu horietara, esateko jende asko, bertako jendea interesa duena, ikusteko urtetik urtera nola garatzen den eta nola doan aurrera indusketa. Baita ere han inguruan udaran turismo dexente dagoenez, bai kanpinetan, landetxetan, oporretan dagoen jendea, interesa izan dezakeela edo ikusten dituela kartelak kalean eta animatzen dena. Eta pixka bat hori da, jende heldua, jende gaztea, denetarik etortzen da. Azkeneko urte honetan, bi bisiten artean 150 persona pasatxo da hurbildu dira, oso pozik gaude. Segun induskatu duzue kanpaina honetan azkenekoan? Termen eraikina jarraitzen dugu. Termen eraikina da herriguneraren erdian kokatuta dagoen eraikin oso handi bat. Pentsatzen dugu 800 metro karratu inguruko edadura duela. Eta aurten hain justu iparralderantza dauden bi gelak industu ditugu. Pentsatzen dugu horiek direla ja azkeneko gelak, eta orduan horren iparraldean ja egongo zela kaleska bat urrengo eraikinarekin banatuko zuela. Baina esan bezala hori soilik gainazaleko geruzak eta aintzinate berantiarrari dagozkion mailak ikertu ditugu, orduan datorren urteetan jarraitu beharko dugu gehiago sakontzen iritsi arte zimentazio mailetara. Eta labeaz aparte beste elementua da aztarnaren bat aurkitu duzue? Azken finean hori lehen esan bezala, eraikin hori erabileran egon zen, Kristo ondorengo 15. urtetik, iaia 350-360 urtera arte. Erabilera fase asko dira, 350 urte baina gehiago, nik askotan jendeari galdetzen diot, gogoeta egin dezala, ea gaur egun zein eraikin dugun 350 urteetan berrikuntzari jaso ez duena, funtzio berarekin jarraitzen duena, ziurrenik elizak eta eraikin bat edo beste, baina normalean egoten dira fase eta garapen asko, orduan gu saiatzen gerana da, hori, topatzen ditugun azternen bidez, pixka bat kronologia hori edo berreraikitzen. Eta orduan ze elementu aurkitu dituzue ba? Topatzen ditugu egunerokotasunarekin lotutako objektu asko, izan ere fase baten eta bestearen artean, normalean egiten zutena zen kanpotik lurra ekarri, berdindu eta horren gainean eraiki. Ekartzen den lur horretan, ez da lur garbia, eta eskerrak arkeologoi informazio asko ematen digulako, eta orduan badira egunerokotasunarekin lotutako objektuak, baina ja botata izan direnak. Hau da, plateren zatiak, eltzeak, jateko erabilituzten animalia ezurren
zatiak, bitxiak, bai, guztiak dauden nahastuta, ez daude bere posizio, jatorrizko posizioan, txamponak, apaingarriak, baina ematen digute informazio bat bertako biztanleek izango zituzten joerak, ohiturak eta egunerokotasunari buruz. Ze ondorio edo zein hitzuk izan dira ateratakoak azken kanpaina honetan, orokorki? Bai, bueno, hori ikusten duguna da, bertako biztanleek badituztela Erromatar inperioan zehar ohikoak diren bizimoduko joerak edo ohiturak, baina aldi berean mantentzen dituztela aurreko garaietatik eta hemen Euskal Herriko eta Nafarroako Pirinioen inguruan izango zituzten ezaugarri bereiziak. Orduan, badagoela nahasketa bat kanpotik etorritako eta bertako ohitura materialen artean. Zein izan da zuretzat egin duzuen aurkikuntzarik bereziena? Bueno, adibidez, aurtengo kasuan, atera zen brontzezko objektu nahiko pisutxola zirkular itxurako bat, apaingarriekin. Hasieran ateratzenean ez genekin zer zen, bazuen itxura sumidero edo alkantarilla txiki moduko batena, baina ondoren hori pixka bat gehiago ikertuta ikusi genuen zela zaldien soka edo zaldiak gobernatzeko erabiltzen diren arreo horien elementu bat, medailoi bat jartzen zena hemen bularraldean zaldiari, eta hori sokekin lotzeko eta izango zena, eta nahiko kuriosoa eta polita iruditzen zaidan elementua da. Eta zuretzat, azaldu duzu, indusketa bakarrik dela zati bat, ez? Zein da arkeologiaren zuretzat den gauzarik bereziena edo gustokoena? Bueno, gehien gustatzen zaiten gauzetako bat da, hori, junbartzerala, garai bakoitzean lan desberdinak egiten, orduan ez zaudela urte osoan zehar lan bera egiten, eta pixkanaka jarduera desberdin horiek egitea da gehien gustatzen zaiten gauzetako bat. Hasieran hori planifikazio guzti hori, behar bada ikusgarriena eta niri personalki gehien gustatzen zaitena ere da lana eta indusketa prozesua, baina ondoren material horiek sailkatu, garbitu, inventariatu, ikertzea ere bazkenean oso polita da, atera diren gauza horiek ulertu eta interpretatzeko aukera eskaintzen dizulako, eta gero baita ere asko gustatzen zait, lehen esan bezala, azken prozesu hori, lortu dituzun emaitz eta interpretazio horiek jendeari helaraztea, bai argitalpenen bidez, hitzaldiak, jarduerak eskoletan, gure betebeharra delako ere, lortutako baliabideekin gero gizarteari bueltatzea informazio guztia. Azken kanpaina honen doktore tesia ez, atera zenun duela zenbat? Astebete eska. Astebete, eta doktore tesi horretan zer azaltzen duzu? Bueno, nire helburua izan da pixkatxo bat, hori Ibainetako pasabidea eta Urrobiko bailara, hau da gaur egun hori Auritz, Aurizberri eta Artzibar inguruan zehar, egondako erromatar garaiari buruzko diakronia edo kronologia bat osatzea, ze momentutan etortzen diren, zeintzuk diren egitituzten aldaketak, paisaian eragiten duten presentzia edo, azken finean ez delako soilik hori hitz egin dugu zaldua edo hartzen, herriguneari buruz, bezik eta eraldatzen dute paisaia guztia, ikusten da hori mehatzaritzak garrantzi berezia izango duela inguru horretan, orduan mehatzaritza horrek ere egiten duena da, basoen deforestazioa, lurraldea beraien beharretara eta moldatze hori, orduan hori hartu hasieratik, Kristaurreko lehenengo mendearen amaiera aldetik edo, eta Mendebaldeko inperioa erortzen den arte, Kristondorengo 5. mendean, zein izan den bilakaera, zeintzuk izan diren goren momentu handienak eta krisi garaiak eta bar. Eta zure burua momentuz etorkizunean arkeologo ikusten duzu edo beste esparruren batean egonen zara? Gustatuko litzaidake. Egia da, gaur egungo arkeologoen bizitza Nafarroan behintzat nahiko prekarioa dela. Orduan, zoritxarrez, ezin ditugu epeluzeko asmoak edo planteatu, iaia urtero edo 6 hilabeteko planifikazioekin egoten gara delako, azken finean hori diru laguntza askoren menpe, udalen laguntza ere ezinbestekoa da, eta beraien implikazioa
eta bar, hau guztia aurrera atera izateko. Orduan, hoiek 4 urteko zikloi begira lan egiten dutenez, bueno, saiatzen gara pixka bat urtero planteamendu bat egiten, hori osatzen. Orduan, bueno, nire asmoa izango litzateke niregatik behintzat arlo honetan jarraitzea. Baina nire esku bakarrik ez dagoenez, bueno, ni saiatuko naiz bideo jorratzen saiatzen. Eta orain zertan zabiltzate? Bai, begira, kasu honetan, orain abuztuan, ni banago hori Arantzadiko beste lankide batzuei laguntzen, Irulegiko gazteluan, Aranguren baiaran, bisita gidatuak egiten. Orduan lehen esan bezala, oso gustora egiten dudan beste gauzetako bat da, izan ere, hori, lortutako informazio hori jendeari helaraztea, iruditzen zait oso garrantzitsua dela, eta hortan, indusketan ere laguntzen, arratsaldetan, orduan, orain abuztuan hortan abel. Eta zalduan, bereziki orain indusketan zaudete edo beste kontuetan? Ez, zalduan egin genuen kanpaina uztailan, 2 astetan zehar, eta printzipioz egia da, badagoela lankide bat, orain material guztia garbitzen eta sailkatzen eta udazkenetik aurrera buru belarri jarriko gera hori, gero ondoren egin behar diren laborategiko lan horietan, txostenak, justifikazioak, baimenak eta guztia lantzen. Eta arkeologoek ez dituzue oporrak hartzen edo? Bai, jende askok esaten, udan ez. Udan ez, azken finean udan da lankarga gehien dagoen momentuetariko bat, baina, bueno, guk gure tarte hartzen dugu ere, batez ere neguan edo udaberri aldean edo, landalan hori hasi baino lehen, eta urte baten itxiera eta bestearen hasiera baino lehen, hori normalean urtarrila, otsaila, martxoa, maiatzera arte, lan gutxiagoko edo beste lan mota bateko garaia denez, orduan deskantzatzen dugu. Beno, oian mila esker, plazer bat izan da hemen zu izatea, espero ezagun arkeologoen egoera hobetzea, ez? Eta ezain prekarioa izatea, eta horrela zu arkeologoa izaten jarraitzea. Eta hori plazer bat izan da, eta mila esker etortzeagatik. Zuei aukera emateagatik. Mila esker. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur giro eguzkitsua izango dugu. Dena dela, goizean goiz ipar partean hodei batzuk ikusiko dugu, baina goizean bertan eguzkitsu geratuko da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, eta arratsaldean ipar-ekialdekoa izango da tarteka bizi. Temperatura maksimoak igo egingo dira, hegoaldean batez ere. Goizean goiz berriz giroa nahiko hotza izango da barnealdean. Bihar, giro eguzkitsua espero dugu eta temperaturak gora egingo du. Temperatura maksimoek nabarmen egingo dute gora. Hegoaldean, beroenak 35 gradutara helduko baitira. Kostaldean, aldiz, 30 gradutik bera geratuko dira. Ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eguerditik aurrera. Gaurko bigarren elkarrizketan Raquel Calvo eta Juan Arrosagarai daukagu, batetik Juan Arrosagarai argazki zuzendaria, ez dut esan, baina de chica en la máquina laburmetraiaren inguruan, eta Raquel Calvo laburmetraiaren ekoizlea eta zuzendari laguntzailea, ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Zurine López de Sabandok, ez daukagu zuzendaria, laburmetrai honen zuzendaria, eta azaiguzue pixkat zer egin duzuen zuek prozesu honetan edo laburmetrai honetan? Bueno, zuk esan duzun moduan, Zurine López de Sabando da lan honen zuzendaria, bion artean, Zurine eta biok sortu genuen oin dela urte 2 ekoizten etxe bat, halako proiektuak pertsonalak aurrera eraman ahal izateko, eta lan honetan justo, niri ekoizle lanak egokitu zaizkit,
eta hemen joan, egin ditu bi lan batez, bata argazki zuzendaria izan da, zuk esan duzu moduan, eta bestetik lanerako baraja bat sortu du. Eta bereziki ekoiztetxe hori sortu zenuten laburmetrai hau egiteko, edo aurretik egin dituzue beste batzuk? Beste bat egin dugu, dagoeneko, bai. Eta zer egiten du berez ekoizle batek? Bueno, batez ere, ekoizten prozesuan lan ezberdin daude, ez? Alde batetik ideia sortzen danean, normalean zuzendariarena izaten da, hori ahalbidetzeko nolabait baldintzak ezarri ez, bilatu nola ahalbidetu lan hori ez, bai diru aldetik, bai taldearen aldetik, baita talde horrek lan egin ahal izateko baldintzak sortuz. Eta imaginatzen dut, hasi zinetela Zurine eta zuk, ez? Eta gero nola sortu zenuten taldea, nola kontaktatu zenuten adibidez Juanekin? Bueno, hori be aurretik dator, egia esan. Naiz eta gu biok sortu produktora, egia esan Juan beti izan da tartean. Bera elkartu gintuen, bere munduan, bera izan da gu bion irakaslea zinemagintzan, eta beste lantaldekideok inguruan da gintzate. Eta nola sartu zineten proiektu honen parte izatera, nola sortu zen? Noiz izan zen hasiera? Bueno, hasiera izan zen Zurineren ideia eta beharra, nolabait, bera kontatzen dagoen moduan, bere burua kokatzeko, ez? Historian nolabait, ez? Jakiteko zein zen bere lekua historian, eta horretarako behar zuen amaren historia ezagutu, eta nolabait historia handian bere historio txiki hori kokatu, ez? Eta hortik tiraka, amarekin eta berak kontatzen da oso gauza polita, behin zegoela gurasoekin berbetan, eta haien artean sortu zen elkarrizketa horretan, aipatu zuten ez dakin hor, egiten zuela lan de txika en la makina beste batena, ez? Makina zan beste batera eta bera zan la txika de esa makina. Eta hortik tiraka zer da, ez? Neska izatea makina baten, zelan mota da hori, ez? Eta hortik tiraka sortu zen historio. Eta hasieratik erabaki zenuten laburmetrai bat izate, edo planteatu ziren adibidez beste aukera batzuk, film luze bat, edo? Ez laburra izango zen, nik uste dut hasiera batekin. Zer kontatzen du dokumentalak? Nik uste dut kontatzen dena orokorrean da garai bateko emakumeen historia. 70 hamarkadako emakumeak hasi ziren lanean. Hasi ziren bidual lortzen eta askatasun pixka bat lortzen. Orduan da horien emakumeen historia. Eta badira 3 emakume, ez? Bai. Hori da. Nortzuk dira, ze badira naiperak, ez? Edo horrela deitzen dira, ez? Nortzuk ziren Furnierreko naiperak? Furnierreko naiperak ziren alde batetik kartak egiten zituztenak, eta gure 3 protagonista dira Mari Carmen Zait, Zurineren ama, alde batetik, eta prozesu honetan berak deskubritu zuen bere ama bai izan zara betxika en la makina bat gizen batena, eta Mari Carmen Ramos eta Begoña Anguiano beste biak. Hori da, Mari Carmen Ramos adibidez zegoen bulegoan, batez ere. Eta Begoña Anguiano
zegoen lanean beste postu batean, eta nahiko lotuta garaiko sindikatuekin, sindikatuak sortzen, zen hasteko gauzak mordo bat. Zergatik izan ziren garrantzitsu emakume hauek? Bueno, alde batetik, da, momentu bat, ez, Gasteiz hiri moduan hasten dela, eta jende pilo bat etortzen da, batez ere inguruko herrietatik, hori Euskal Herri mailan hiri askotan gertatzen da, Gasteizen oso ikusgarria da, ez dira bakarrik Euskal Herriko herrietako eta Arabako batez herrietako jendea etortzen, baizik eta beste estatuko beste lekuetako jendea ere bai, baina Arabako herrietatik etortzen dira emakume gazte asko bakarrik. Eta lehendabizi emakume horiek ikusten dabie, Juanek komentatu dauden moduan, ez? Bakarrik hauzela, bakarrik irabazten dirua irabazten dutela, eta naiz eta diru hori gero ez kontrolatu, eta hori argi izan behar dago, ze askotan familie kontrolatzen zuten diru hori, eta non bizi ziren, eta... Bueno, eta haiek ezin zuten kontu bate izan bankuetan. Hori da. Hori ahazten zaigu, baina orain dela gutxi arte holan izan da. Baina hala ere, haientzat askatasun momentu bat izan zen. Claro. Nolabait idatzita zegoen etorkizuna, haientzat idatzita zegoen etorkizuna, apurtzeko aukera izan zuten. Eta beste bat erabaki. Orduan, horretan, emakumeen historian oso garrantzitsua da momentu hori, nahiz eta historia apalak izan, azkenean oso jende normalena, baina eske jende asko zebiltzan borroka horietan, ez? Eta horregatik hortik tiro egitea eta nolabait historio txiki horiek errekuperatzea oso, uste dugu oso importantea dela. Dokumental bat izan delarik, nola izan da aurreprodukzioa edo dokumentazio lan hori? Bueno, alde batetik esan dugun moduan, oso historio pertsonaletik sortzen denez, erraza izan zen erabakitzea zurinentzat, ez? Bueno, erraza, oso pertsonala bai, baina, ama izatea protagonistetako bat, eta hortik tiraka inguruko emakumeak ziren nolabait, ez? Eta elkarrizketak egin dituzue, informazioa bilatu duzue, artxiboak berreskuratu, nola izan da prozesua? Bai, alde batetik hiru elkarrizketak egin ditugu, eta beste aldetik badago udal artxibotan eta diputazioko artxibotan argazki asko garaikoak. Orduan, ikusten da nola aldatu den hiria ere bai. Hiria esparruak, ez bakarrik bizitzak, baizik hiriko itxura ere. Zenbat denbora egon zarete aurreprodukzio prozesu horretan? Guztira igual urtebete. Urtebete behintzat. Bai, buruan igual gehiago. Lanian, urtebete behintzat. Eta noiz hasi zenuten errodaje planarekin edo? Aurreplan bat aurkeztu behar izan genuen, hau egin ahal izateko eskatu ditu diru laguntzak, bai Gasteizko udalean baita Arabako Foru Aldundian, eta nolabait diru laguntza horiek eskatzeko aurkeztu behar duzuela plangintza bat, eta hortik abiatu ginen, ez? Gero egia da, benetan rodajea gertu ikusten duzunean, orduan, aldatzen dela, eta, nik uste dut plangintza izan genuela benetan eginda ekainan. Ekainan, bai. Eta norket, bai, esan. Gutxiko da bera, astebeteko izan da, baina sartzen ordu dezente bai. Egun batean zenbat ordu sartu dituzue? Segun eta eguna, baina 8 inguru. 8 inguru, ez? Bai. Eta nola da plan egun bat edo errodaje egun bat?
Bueno, a ber, zelan oso talde txikia garenez, normalean elkartzen gara gauza guztiak errodaje puntura eramateko, gu gara transportista orduan, azten gara ja hortik, gero Zurinek egiten zuen bileratxo bat aurretik, danok kokatzeko eguneko aurretik geneukan lanean. Eta gero, bueno, 6 lagunero ibili gara, orduan bi kamera sonidista bat, zuzendaria, ni laguntzen hortartean, beste... Ekoizpen beste bat. Hori da, beste lagun bat ekoizpen lanetan. Eta, bueno, bat kamera eramaten zuen bitartean, beste bat plano osagarriak egiten zituen, beste batek saiatzen esan tartean soinu garbia ateratzen, eta ez gu hitz egiten tartean. Eta bueno, liberean produzioko lagunak beti prest gauzak ekartzeko edo ez dakit erreserbatzeko danone bazkaria gero segidan jarraitu izateko, ez? Bueno, Egia esan da oso erreza izan da. Igual egun itxarrena izan da ama den elkarrizketa den eguna. Hori kostata. Emozionalena. Bai. Emozionalena, bai. Eta zeleku aurkitu ditzakegu ze Vitorian, ez? Eta Peñacerradan ere grabatzen duzu, ez? Bai, Gasteizen eta Peñacerradan. Bai. Gasteizen etxe batzuetan elkarrizketak edo taberna batean, kasu batean, eta bestea kokapen ezberdinak. Eta barne eta kanpo lokalizazioak egin dituzu, imaginatzen dut. Bai, Peñacerrada izan da, azkenean amaren sorterria da, eta bueno, nolabait bide hori adierazteko herritik hirira, eta gero ja hirian garatu dugu historia. Badaude hainbat leku berezi, ez? Irakurtzen egon naiz badagola San Cristobal auzoa, ez? Zergatik da garrantzitsu San Cristobal auzoa? San Cristobal auzoan zegoen kokatuta Fournier naipes fabrika. Eta beraz, hango fabrikako langileak bizi ziren oso hurbil. Orduan dena elkartuta zegoen. Orduan San Cristobal bizi ziren jende asko langileak ziren Fournier den fabrikan. Eta badaude ere dokumentalean pisua duten karta sortak, ez? Bai. Azaldu, mesez. Bai, bueno, hasi ginen ideia batekin, hori emakumeen askatasunaren ideia, eta hasi nintzen marrazten baraja berri bat. Eta baraja emakume langile, ez zegoen erreginik, bakarrik sortzaileak, eta paloak ziren ez baten ordez llave inglesa, bastuen ordez mazo bat, alakoa dena. Eta bueno, asmoa zen bakarrik beste irudi bat sortzea, baina amaituta dago baraja, eta, bueno, gabiltza pizka bat publikatzean edo tirada txiki baten atzean egiteko. Aber, lortzen dugun. Eta nola ikusten dira karta horiek dokumentalean? Kartak dira pizka bat giltzak. Gutxi gora bera. Orduan, segun eta protagonista, agertzen da karta bat ala bestea. Orduan, momentu batean, eman diegun aukeratzeko karta batzuk, eta bakoitzak, protagonista bakoitzak, Begoña Mari Carmenek aukeratzen zuen bat. Ni nahi zau, nahi hau.
Eta sartzen zen dokumentalean. Adibidez, Peña Zerralan jarri dugu karta bat, jarri dugu laubidean, errepidean. Dana ez kontatu. Bueno, naino. Da, adibide bat. Spoiler. Eta nola kontatzen du Zurinek historioa, linealki, kronologikoki edo nola izanen da? Bueno, lineala ez da izango, baina kronol, a ber, nolait kronologia jarraitzen du, baina ez zuzen. Denbora jauziak egonen dira. Ez duzue pentsatu edo ez duzue esan nahi. Pentsatzen ari naz nola deskribatu hori. Ze badago kronologia, oinarrizko kronologia bat, nolabait, baina gero gaika ere sailkatzen ditu kontuak. Eta batzutan gabiltzan protagonista batekin, eta gero haien artean guretzen dira, edo elkartzen dira azkenean, orduan badago, bai, igual gaiaz, kronologia baino gaiaz. Edo protagonistikaz. Hori da. Eta haien artean, 3 protagonistaan ez diren ezagutzen. Bai. Ezagutzen ziren. Bai, oso, bueno, ezin dozen enpresa txikia, baina garai horretan jende guztia ezaguna zen. Gasteizen, Iruñan bezala. Hamarkada horretan ez egoen hainbeste jende eta gutxi gora bera ezaguna ginen. Eta naiz eta, bera Iruñeko da. Bai. Naiz eta hamarkada ezberdinetako emakumea dien, esan dugu 60. hamarkadan bueltan dagoela kokatuta historiaren mamila, baina egia da protagonistak 3 garai ezberdinetan egon direla fabrikan. Mari Carmen Ramos izan da nagusiena eta pixka bat aurrera sartu zen. Mari Carmen zain pixka bat gerotsu hau, eta Begoña Llano zen azkenean 3 hamarkada hartzen dugu horretan, ez? Eta gero egon diren denbora, luzatu iten dago. Bai, sartu eta atera fabrikatik momentu ezberdinetan. Eta nola jaso zuten protagonistek albiste hau? Egingo dizuet laburmetrai bat eta zuek agian zarete protagonistak. Zer esan zuten? Bueno, arazotxo bat izan genuen batekin. Printzipioz ondo, nik uste dut alde batetik jendea dagiela gogotsu haren historia kontatzeko, ez? Ilusio egiaz batez ere. Bai, azkenean ikusten balin norbaitek, ez? Ikusten balin badau tentuz eta maitasunez egiten duzula, edo kontatu nahi duzula bere historia, jendea normalean jendeak ilusio sortzen du. Egia da, geneukala beste protagonista bat aukeratuta, eta azkenengo momentuan, ezin izan zuen, edo... Beldurtu izan zen, ala ez... Bueno, edo ezin izan zuen. Edo ezin, ez dakigu. Kontua da, azkenengo momentu horretan, etzala agertu, ez duela parte hartuko izan zigun. Eta horrek pixka bat deskolokatu egin zigun plangintza, baina bueno, uste dut Zurinek bideratu zuela oso ondo, gero historia, eta oso historia polita geratuko dela. Nola egin zen aukeraketa hori protagonistena, ez badakigu bat ama dela, baina besteena? Hortik tiraka nolabait profil ezberdinak izan zituen.
Nolabait, Juanek ja aurreratu duen plano horretan, agertzen da ideia bat, zelan bide ezberdinak izan aldirela bizitza baten, ez? Aukera ezberdinak hartu ditzakezula. Eta protagonista bakoitzak, naiz eta fabrika berean lan egin, seguramente bide ezberdinak hartu dituzte. Eta erraza izan da haiekin lan egitea? Zelan barkatu? Erraza izan da haiekin lan egitea? Oso. Osea, erraza jarri dute, ez? Bai. Oso polita gainera, oso gustora egon ginen elkarrekin, eta, bueno, haiek oso eskuzabalak izan ziren. Oso. Eta egiten duzue lehenengo dokumentala da, edo aurretik jada esperientzia zenuten beraz prest zeudeten? Elkarrekin, egin dugu Juanek eta Zurinek elkarrekin urte askotan egon dira lan egiten. Ni pixkat hirukote honetan sartu naiz begandutsu hau. Baina badugu bidetxo bat egin badu, bai. Pare bat gauza egin dugu. Erakusketa batzuk, bizpahiru dokumental, batzuk lotuta erakusketa batzuekin, eta orokorrean beti mantentzen igual biografia puntu hori, alde batetik, eta beste aldetik, ez dakidea soziala, baina komprometitua nola baita. Hori da. Orduan, ez dakit kurrikuluma bota behar den. Rakelek egin du oso lan polit bat Yungay deitzen dela, Yungay da Peruko hiri bat buruz, eta Zurinen azkena izan da Genoma. Bere, zuzendari moduan, Genoma. Hori da. Gero elkarrekin egin dugu, eta ja sortuta da honetik, Durangaz, eta elkarta hori elkarrekin. Eta Palestina, bai. Palestina erakusketa izan zen, Palestinar artistekin eta mundu artistekin. Bai. Eta nola dago zinema mundua orain? Baina da? Gu akorret kanpo gaude. Segun eta dirua, eta aurre kontuak. Orduan, gu mugitzen garen mailan, da ia dirugabeko maila. Baina badago, betik ez dakit, baina goitik badago beste 11 mai gehiago. Bai, ez ezberdina da. Beste maila batean daude. Claro, ez da. Horredi ikusten dut buelta asko eman dizkigula, eta nolabait, badago jende asko gauza oso interesgarriak egiten. Bai. Eta gero eta gehiago, alde horretatik oso suntxu dago. Zinema mundua eta euskal zinema be, izen berri asko izaten ari da azken urteetan, ez? Bestetik, nola sortu historio bat eta nola helarazi publikoari, ez da egin bazten. Egitea ez da oso zaila, baina zabaltzea bai. Eta behin amaituta lan bat zabaltzeko diru mordo bat sartu behar da. Eta ez baldin baduzu dirua botatzen, ez da ikusiko. Ez da ikusiko, ez? Ez da ikusiko, holakoa da. Ja. Eta ze momentuta zaurete orain laburmetraian? Ez parkatu? Ze momentutan zaudete laburmetraian prozesuan? Esan dugun moduan, errodajaren parte nagusia amaitu dugu. Falta da grabaketaren bat irailerako utzi behar izan duguna. Eta horren ostean hasiko dira postprodukzio lanak. Soinu bandaren herria behintzat eginda dago bai.
Horretarako 3 musikari oso onak izan ditu laguntzaile, Fran Serrano, Paul San Martin eta Itziar Jago. Eta bueno, irailean hori amaituko dugu grabaketa prozesua, eta hasiko da muntaia, postprodukzio lan guztiak, soinuaren lanketa bai, eta gero ja distribuzioarekin hasiko da. Eta noiz espero duzue amaitzea? Saiatuko gara behintzat urtearen amaierarako izaten. Eta nola pentsatu duzue aurkeztea festivalen batean edo nola? Alde batetik lehen komentatu dugu, diru laguntzak jaso ditugula, eta prozesu horretan eskatzen dena bai, eta laburmetraietarako batez ere difusioa ez du aukera gehiagirik ez bada festivaletan. Baina horren aurretik bai nahi dugula egin aurre aurkezpen bat Gasteizen, protagonistekin eta inguru horretan ibilitako jendearekin. Uste dut hori zor bidegula. Filma edozein zirrikitutan sartu baino lehen, aurkezpen hori zor bidegu. Eta festivalen aukeraketan nola egiten da? Nork edo nola erabakitzen da festival honetan aurkeztuko dute edo honetan? Edo uzten dizuten festivalean. Eta ez Rakelek jakiten du baraki asko. Bueno, nik uste dut gu gauden mailatik hitz egin dut, bale? Bi aukera nagusi kontratatzen duzu distribuidora bat, eta lan espezializatua da oso, orduan eurek badakite ze festivaletan zenolako sarbidea izan aldauken historia batek. Ero hori festivaletarako, ez? Eta zuk egiten duzu, zuk egiten baldin baduzu, bidea zailagoa da, ez dela bakarrik zuk ezagutzea festivalak, eurik zuz. Eta distribuidorak normalean lan hori, bide hori egin da daukate. Eurek badaukate harremana, badaukate izen bat bai, eta festivaletan badakite zein eta askiratu, ez? Distribuidore batek esaten baldin badiete, bitxu, pelikula honik uste dute zuetzat egokia izan daitekela, edo nolabait hori aurreratuta daki. Ez zaitu inor ezagutzen, askoz be zailagoa izaten da. Ezinezkoa. Orduan, bi bide horiek daude. Batek lan profesionala bat, ordaindu beharra, eta bestea zailagoa izaten da, ez duzulako, edo zaitulako inork ezagutzen. Aurreikuspen onak dituzue, harrera ona izango duela izango ez da lukete? Ni ez nintzen ausartuko horretaz dezera horretzen egia esan. Baina espektatibaekin zaudete, bestela ez zinateke egongo pozik ez edo egiten. Pozik zaudete lanaren gatik, batez ere. Bai. Historiaren ikusten dugu, historio goroia atera daitekela. Eta ikusteko gara, Orduan, claro, saiatuko garela fijo, erakusten ahalik eta gehien. Baina aipatzen zuen Rakelek bezala, ez baldin bazara ezaguna, oso zaila da. Oso zaila. Eta azten dezarenean, Rakelen kasuan, Jumerekin, hasi zen aurkezten, ordaindu ezkero, jaialdi batzuetan, eta gero, eta jaialdi gehiagoetara agertzen zen. Da, claro, bat eta bestea, baldintzat ondorioa. Bueno, mugitzen saiatuko gara ezagunak ditugun bai festival batzuetan filma sartzen, eta pozik gaude
ez bakarrik esperantzak ditugulako, nik uste dut esperantzak izateko modukoa dela pelikula, baina batez ere pelikula hori borobila izango dela uste dugu, eta nolabait, gure historiaren ale txiki bat deskubritzen dugulako, ez? Zenbat iraunen du laburmetraiak? 25 minutu inguru. Eta hasi zinetenean proiektu honekin zeintzuk izan ziren finkatutako helburuak? A ber, igual, produktora aldetik, igual ez dara oso ikoak, ez dugu, azkenean lagun arteko lana egiten dugula askotan, ez? Eta hori, egiteko modu hori niretzat bada helburu bat. Berez, kontatu nahi ditugun istorioak eta nahi ditugun ekin. Eta bai. Ez dinot, hori egin ahal izateko baldintzak sortu nahi ditugu, ez? Eta, badakit apur bat ez dela oso objektibo materiala nolabait, ez? Baina, ez dakit, aske sentitzeko istorio bat kontatzen, naiz eta baldintza asko izan, naiz eta helburu, ez dakit, diru laguntzak eskatzean helburu konkretu batzuk heldu behar dituzu nolabait prozesua bera eta prozesu horretan aske sentitzea eta lagunen artean edo babestuta sentitzea guretzat importantea. Gero amaitzeko egingo dizuet galdera pertsonal bat bakoitzari, aurkeztea zuen burua batetik argazki zuzendari bezala zeintzuk esango zenituzke direla zure ezaugarriak, eta zu ekoizle edo zuzendari laguntzaile bezala. Ziko zarazu? Nire lanan nahiko zabala izan da orduan. Alde batetik noski baietza argitzea da, kokatu argia eta egin esparru politatz egin batean grabatzeko, eta bestaldetik kamera naiz ere. Orduan grabatzen, edo saiatzen grabatzen plano unkigarriak, politak zentzu horretan. Politak izan nahi du batzutan lanak, gauzak itxusiak, baina beste era batean. Eta beste lana, bada jarena, niretzat oso polita izan da, adierazteko pixka bat emakume revoluzionaria hori, ezta, iruditzaile, pixka bat Rusiara, ezta, gustoko izan du asmatzen hori, emakume hori. Paraja. Eta Raquel? Nik lehen komentatu dudan moduan, ez? Ni ekoizle lanak egin ditut, eta ekoizle moduan, ni sartu nintzen ekoizle lanetan, nirela 5 proiektu pasa dira, leku ezberdinetan, elkarteetatik, bakarrik eta orain taldeka. Eta ikasi dudana, lehen komentatu dudan hori, ez? Nolabait, gauzak oso era profesional baten egin daitezkela, baina ni sentitzen naiz erosoago nolabait taldean lan egiten,
eta helburu konpartitu batekin. Ez dakit hori ohikoa den ala ez den zinema munduan. Ezagutu dut jende oso interesgarria bidean, baina ikusi dut askotan, naiz eta talde lana izan egiten dena pelikula batean, gero oso bakartia dela bidea. Eta nolabait elkartzen da talde bat proiektu baterako. Netzat proiektua bera da elkartze hori. Bai. Orduan, hortik zer noraino helduko garen? Ez da. Ez dakigu, hasieran gaude. Zergatik sartu zineten zinema munduan? Nire kasuan, nire kasutik artetik. Nik hasi nun arte ederrak garaian eta espezialitatea izan zen ikusentzunezkoa. Eta momentu horretatik aurrerantz hasi nintzen bideoak egiten, bideopoemak edo bideo experimental egin. Eta bueno, gero hasi nintzen irakasten eta hortik, eta nola behitze zer ikusi badu, niretzat Gasteizko Artetalan bide eskolan egiten dudan, hori da sareak sortzeko leku bat, ez da irakasteko, ez da bakarrik eskola formal, ofizial, eta orduan, klaro, urte hauetan, koskortu da oso sare polit bat. Eta nik uste dut hortik datozela hainbat gauza. Hori da nire proiektua. Eta Rakelena, zergatik sartu zinan hor? Bueno, nire kasuan proiektu batekin hasi izan kontua. Ni hasiera batetik kazetaritza munduan ibili nintzen. Kazetaritzaren munduaren baldintzak zirela eta azkenean utzi izan nuen lankidetza munduan sartzeko, ez direla baldintza askoz begobeak, baina bueno, nolabait garai hartan oso aukera polita izan nuen. Eta hortik, noizbait joan izan nintzen Perura. Perun topatu nuen oso historio netzat konplexua kontatzekoa eta oso jende interesgarria topatu nuen bertan. Eta bueltatu nintzen, historia luzeagoa da, baina bueltatu nintzen historia hori kontatzeko gogoarekin. Banuen ordurako Artetalan bide eskolako eskolarekin harremana marrazkigintzan, eta Euskal Herrira bueltatzean pentsatu nuen Gasteizi nolabait aukera bat ematea eta niri Gasteizen. Eta eskola bazan orduan arrazoi importantea horretarako. Joan ez da gogoratzen, baina nik gogorarazten diot beti matrikula egitean, bueltatu nintzen historia horrekin buruan eta pentsatzen hori irudiekin kontatu behar zala eta ez hitzekin ni kazetaritza askotan ibilinaz, baina beti kazetaritza idatzita, ez? Eta egia esan, irratian baneukan esperientzia, baina irudiekin oso gutxi. Eta matrikulatzera jo nintzen harengan. Eta kontatu nion, ni matrikulatu nahi dut Peruko dokumental bat egin nahi dudalako. Eta berak, bazegoela hor momentu hartan, esan zean, bigarren kurtzuan hasiko zara jakingo da, edo behintzat gainetik enduko dut alik eta bazterren halako proiektu batekin. Eta ez,
hasieratik hasi nintzen, eta egin. Egin zenuten proiektu hori. Bai. Bueno, orduan. Bai. Hortik hasi izan. Oso ongi, bueno, bikote hemen utziko dugu. Egongo gineatek hemen orduak eta orduak hitz egiten, baina kazetari moduan ni jarraitu behar dut lanean. Ederto. Norbaitek egin behar du. Bueno, placer bat izan da, eta espero dezagun exitoa izatea. Eta hala ez bada berdin du, zuek eraman duzu esperientzia hau eta listo. Orduan, mila esker gurekin egoteagatik eta zorte on postprodukzioan. Eskerrik asko. Bai, zuei. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.